berrogeita asko gehiago gabe, berrogeita batian ja hasi zen janari falta. Kaleko jendiek orduan begosia ikusi zula. Basarrin sortze zan beti izio zer. Baina kalian, kalian gosia. Eta gosia undile baina. Jateko igez, hobi igez, olio ikez asko, azukurarezo gutxi, miseri baten. Ahaltza prehitze gore, olio ikez? Ta, ni hamona zan nahi, ni ahaltza prehitzua behar dela, eta ahaltza urien pasieta, izate zen, ahaltza bai, betxe olioak eta bazien da. Ahaltza eta, bueno, arek, pure bain goit, uragin, arek prehitze dean da, uragin, arek prehitze ahaltza. Olioak presi hortan erostek etzion da, esneekin patatak eta jartzen ginen zen. Patatak eta azari bai, eta txuri, haunek leheno zurik, eta gota eta patatak zuri zurik, eta azak ez zuri zurik, jan ditzen duen. Ne amak ez bila bagen nuen, eta ez nia eosi eta haren nata, baburruna eta jartzen zion hori juan partea ze hori juan eta. Egote ginen, txiki ginela, alkarren azetik zai, amunak noiz sustarra utziko, konpotaitzen aizala, sustarua jateko. Eta gara-gara jen, ba, gu jaten genduen orduan, baita asa sustarra. Da, oan, egitea esan da, txerre ja jate zitun gauzake bai. Zaldi zerrek, negun, etxan, zego zietatzeko binun ez genduen. Erdi bana, txaldin zerrak erdi bana, bainatzeko. Gau bixi txaldin jaten nahi, kabi jar buru bat. Kabiatu, danak nahi izatek du, bula lehelo. Kamio jake etortzen ziren, gana duen txako eta ekartzen zituzten gauzak eta algarro ba, sakun bat lertu eta eroitzen bazien, algarro ba jaten nahi zeginen. Eta nik oindela gutxi ikusi dut eta jose gau txarra den. Eta patatan partez, boniato. Ez joan patatik, eta boniato. Rasein emetua, kolat makina biderri ondu nahiz. Oli joa, noizik eta ben. Azukria noizik eta behin, patatak, eta garrantzuak, babarrunak, baina ondena batean ez, noizik eta behin gauza bat. Eta kolan egon bihartzen nun, eta bukatzen zen nien ekartzen zutena, atzien zutena bat ega beldekatzen ziren. Eta horren gaten, guizeko bostetan altxetzen duen nahiz ni, kola joateko. Razionamentu nimet ez izuen, oi koskor bat. Ola, bola borobil bat, ola prrrrra jutezen, kurpila bezala. Guajango zuen, txakurrak etzu gaten. Ni guatzen ez goa txatzen agisa joa, olako boilu gematzen zituen, eta zuri ez gaina, beltza. Eta ua goizien jatezun, da engu zein ogoipe. Miserilek. Ola guailua txikiat. Da, ozea, ogiat eman zuen, ez hartu bat, ez ezer ez tegizan egin nizan, ozan, olako zean maza atzuk, jaua jan, mekabe. Olako koskor bat, akordatzen naiz nahi, olako koskor bat amak eman, ogila, eta deskuitu nizan bezala sekatua geha eman. Gabe gehatu nizan, hau amorra zenua. Ogila, etxan izaten da, ogila beltza eta ondarra bezalako xia. Guk nola gendun tabernako, jende bagino, gu jendeak enpresetako nausik eta oletortzen ziren, zera xamarrak, aur, haike ekartzen zuen behako gizurila. Eta haikaldetxe zuen nien guk ondarra, haike uste zituen ondarra jaten, zuri. Oain talua porno hartzea, ordu porno ezezila.